Uztailean Iruñean Sanferminak, to 8 datu jakingarri. Nafarroako hiriburuko patroia ez da Sanfermin azaroaren 29an ospatzen den San Saturnino baizik. Francisco Xabierkoarekin batera Nafarroako zaindaria da Sanfermin. Duela 400 urtetik gora uztailean egin izan dira. 1581an Bernardo Sandoval Iruñeko apezpikuak agindurik urriaren 10etik uztailaren 7ra aldatu zituenetik. Iruñeko Sanferminak mundu mailan ezagunak diren arren Euskal Herrian oso ezagunak dira Lesakan eta Pasaian ospatzen direnak ere. Era bat zuriz eta gerriko eta zapigorria jaztea 1960ko hamarkadatik aurrerako ohitura da. Entzirroak dira jai hauetako bereizgarrietako bat. Santo Domingoko kortatik zezen plazara iritsi arte 848 metroko ibilbidea egiten dute zezenek. Erraldoi eta buruhandiak Sanferminetako pertsonaiak garrantzitsuak dira. 8 erraldoi, 5 buruhandi, 6 kilik eta 6 zaldiko kosatzen dute konpartsa eta 58 pertsonako segizioak eramaten ditu egunero. Iruñan 200.000 biztanle pasatxo bizi badirare, Sanferminetan 2.800.000 pertsona hartzera iritsi da hiriburua. Sanferminei hasiera ematen dien txupinazoko suziriak metro bat eta 20 cm neurtzen ditu, eta leherketaren unean 133 dezibeliotara iritsi daiteke, hegazkin bat aireratzean bezain beste. Gehiago jakin nahi baduzu, Iruñera gerturatzea besterik ez duzu.